Hau sargoria hau, eskerrak asteburu honetan auzoko jaiak eta harrotasunaren ospakizunak izango ditugula. Adi agenda bideoari. Asteburu osoan zehar Lautzirrinkaren bigarren txapelketa, Laudio arro eta jaiak. Orozkoko Saloakoak, Arrankuko Uribarrikoak eta Amurrioko Delikakoak. Larun batean, Laudion plan asko, San Pedropeko jaia, Drungorrin bi kontzertu eta Sorginen DJak. Okondon LGTBIQ+ kolektiboaren harrotasun eguna ospatuko dute. Igandean, Okondoko igerilekuetan ikuskizun ederra. Zirku soziala! Onaino egun hauetako ekintzen laburpena, baina badakizue, info gehiago webgunean duzuela. Goazen, ekaineko azken asteburuan herrietako plazak alaitzen!